Vale, zuzena nahola mateu, hapa denoi, deporri dizketan, eta bueno, Dark Souls 2an Vieja Coronal Reidi erra uste dala bigarren DLCan izena, eta bueno, jarraituko dugu aurrekoan utzi genuen. Vale. Utzi genuen hogera baten, justu, jetxi ginen, hainbat aurkari zauden tokitik korrika joan ginen, iesik. Eta pixka toki hartara itzuliko gea, nik ertzea berzer dagon. Maiula da itzul nintzen egia, bueno, momentu batean. Itzuliko gea berriz DLC-ko tokira eta listo. Ah, 2000 harimauk nola ez zituten ezertako erabliko bat. 8 hauetako bereziko ditut eta listo. Torre de Bruma... Torre de Bruma da? Realeko jokalarian dorrea izango. Hale. Epa. Coca-Cola egikitzen. Bueno. Berez, gauden tokitik joan berdea aurrera alde ontati da. Pasio ontatik. Baina atzera itzuliko da pixkatean, ze... zona aurra pasatu genuen korrika. Eta... han pentsatze zerbait egon gala. Hortaz. Nola da hemen jendea. Bueno, auskalo nola hil. Ze hemen areri horik ez da ikusten. Epa. Bioi batea datoz. A ber. Lortzeten separatzea. Jarraitzen dube. Beste golpetxo bat. Vale. Gema de vida bat. Eta aurra jarraituko dugu. Hemen behetik badago toki bat juteko eta gainera bakit hor ze gertatzen den. Eta ez da zerbait. Guztoko hau. Errezein gotena. Hori ez. Bale, hor bat dago. Erakarrikoet. Ze seguramen errautzetatik ze ateatzen diala. Horrelako soldadu gehiago ateatzen diala. Epa. Ze, bizkarra rapatu behar du?
Horiek disparatzen zaizkit zeuruen. Bueno, ez dago hart. Vale. Ba, nahi, gaina hor, lurrean jarrita. Bueno, banaka etortzen mehan bitartean ez da zaila. Areago ez dira zailak, banaka. Grupoka area etortzen zaizkitzunean. Orduan dago, arazoa. Zer behira, atzetik behin harrapatutakoan oso erreza dakatzeko. Golpe hau egiten diozu eta jaikitzen nahi danean oain beste. Golpe normal bat eta listo. Hil dago. Arazoa da bi itortzen dianean eta baten bizkarren jartzeko lepo kostatzen zaizunean. Eta, karo, askotan egiten dizue, batek engantzatzen zaitu, baten golpeakin, hor blokeatuta bezala gehatzen zea. Eta hile egiten zea. Bueno. Ematen duenez gaur, enaiz aurrekoan hainbeten mankeatzen. Egezan aurrekoan denbora asko damekia, Dark ibili gabe. Puf. Hemen seguru atera iten dala norbait. Alma de gran. Bale, bauzen. Hemen zon guztia, ez? Hemen behan. Eriotza da hor behan. Bale, hemen ez, sekreturen bato. Eta hemen ez dago, ez? Bale, ba. Zona hauen godoblerengo. Zeran hauen godeu eta erokungo geha berez junber genuen tokila. Naiz eta zona honek lugar oskuru dela dute. Pertsona forma no, bai, bale. Zan NPC-ren bat balima inbokatzeko, baina... Hankofre bat dago. Hau esan. Horren zain egon. Hortaz, hemen itxoen goiot. Han sortzen da, eraikin hartan. Eta bar gure bila etortzen da. Ez da torrala. Lotzatu ingoa. Beldur bat emateit. Hame, behira nongo. Horta zen gotena da. Bueno. Lepo kentzen du berak, Ado hau. Magia okarriko ez. Askoa dela adversia. Ja.
ver. Nope. Kontuz arkeroarekin ze... Arkero bai emate itela bildurra. Hor dago. Poa. Vale, estamina rekuperatu. Zea gogoratzeit honek pixka. Gogoratzen, el perseguidor zeaura, etxaiura, jarraitze ziguna. Ai, hau ezin da akatu. Hor behan, gauza bat akatzen detan arte. Pixel bateko bizitza. Ai, toki hori ez da bat ere erraza. Ze jeitsi bertzea toki batea, akatu berdezu zea horietako bat, lantza sartzen diozun horietako bat, eta orduan aka aldituzu hau, hemen goikoak. Hau behintzat tipo hau. Baina ningo deuze ustez zerbait, hemen lortzen zenuna neko objektu edo zea ona zegoela. Eta total gauza askoz dauka galtzeko 3100 harima. Ez dira zerre. Jode. Cagasar maldición. Vale, da. Baina gutxenez, akatu dut. Zea, inbentzible egiten dituna. Eta ez dakit ezote daun beste bat gainera hain di behirago. Beraz? Jarraiten bergot. Horra ezin ditzan joan, noendik. Kakazarra maldizion daukat. Bi bat datoz. Hori iztakatuta. Ez jargazko ustati pasatzen. Eta pertsona moan ez banez guten, no muerto ezela guten banez, NPC-ak inbaditzeit. Dark Souls batean ez,
ez zintuzten inbaditzen. Bai, inbaditzen da. Koño, tamengoak ez daude. Abokatu behar dut. Kontuz. Ez que mugimendu oso arraroak egiten ditu. Eskibatzeko ez da bat ere erraza. Oain begiratu naizela pixel batera bizitzaz. Bale, oain betirako alkatu dut. Hor konbon bajo diot. Baina... Ostro, izuztua meditena, eskaeretan edoitzen izanak. Zea, puska horrek. Pentsat norbait zala. Ah, bale, horrakatu nago heleno. Arco Brando de Alon. Bale, igo daia pixkat, behekoa ez den nahi bidekin batea borrokatzea eta... Bale, akatu da. Beste bat dutxia. Hombre. Hemendi pixkat jotzen maiot. Ero... Zea... Erraza bengo zait. Amele borrokatzen dutan. Disparatze joanean pixkat iskutatu. Eskaera azpitan jo dezan. Vale. Espat hartu. Espero tamen zerbait hona gotea. Ojetua zanet. Zestera onaino etorria izana. Zerbait egon goa. Horrelako dorre bat desaprobetxatzea bezala. Arraro dutuko zitzaidan. Vale, listo. Hemen errekuperatuko ditugu lehenenko harimak. Eta baita ere hartuko dugu Nadalian harima hori. Leheno staka sartu diogu, no? Eta... Vale, kofre bat badago. Adi, zen naiz fiatzen, lorra azpitik, zerbait. Hombre... Hau enakien, Baina imaginatu indet. Atzera itzuliko naiz.
Eta poliki joan naiz. Ba, beste ez dian bitartean eskudoki. Ondo. Ospa. Bale, askoz gora gora ezin naizun. Ze bestela beste tipoa topatuko dut. Eta horrek grazik ez daita iten. Han bizitzaik ez daukat. Pixelarez. Zate izute, bi hau, ez di arraza edo zaiak, arerio hauek. Bi daudenean. Beraino jetxiko naiz, zendatu eta horre zaituko naiz borroka egiten. Arrakatu laizkete. Ez ba... Dios, ez pata daukan da, tipo, kristo mugikortasuna dauka, eta kostatu egiten da arrodatuta zeitea, kiteatzea. Baina, bueno. Kofre horren barruan zerbait seguru daula ona. Real nice. Saltatu zak, goga daukak eta. Wow! Enakin! Arma honek bizkuta beste mugimendu batzu zauzkala. Desenteko areakoa egiten du, Bale, ez da enteratu azik aurrera jarraituko dut. Nere duda da baina. Akaituten guztiak zeikotu bizitzen. Zelena ben, gurpil baten gainan zaudenak desartu india. Zamen zeitze dute. Bestio batek entzen, Eta beti azten zaizea itea. Nola da, magiak aldatzea, ze pare bat dauzkat. Nahiko gutxi biltzen dianak da, nahiko alperkak dauzkatenak. Bat adez ez pata enkantatzekoa, ze hori
Oain ez dite zertako balio. Ui. Vale, va, torau. Eskat. Agro hartzen, vale. Hemen jartzea honen. Bea ez da iristen, ne aldiz bai. Golpe bat dauka. Bi. Pues, iaia konfiatzeatik iaia naiz. Listo. Hau, magia gabe akatuko dut. Listo. Ontxarrena da beko hiru hauek ateatzen dianak. Berrezkoa tengo dut. Nahita dago jarrita. Txoin. Beira. Kofre parea juten zeanean. Eskriptatuta dago hori. Arra espata unai, magia potentea zertzioten. Listo, akatuta. Magia bat utzingoet. Eta goiko inbaditzen haun ura berrakatzen deten. Akatzen laguntzeko. Da bueno, lantzaduna, alabardadunak. Nahiko erraza izaten dira. Ze desente kostatzen zaie errekuperatzea behin erasoa egin dakoan. Eta listo. Zer ez? Piedra pálida. Hemen zer da? Zerbait hona onda gaiela, Espadon majestuoso. Wow. Nik ezingote erabili, baina bueno. Espadon... Amen. A ver, historia. Eba. Kendu dut, amen. ZD. Gordin. Eran zurz, bai, hau zona da. Arma hau eskerrean jartzen maezu, eskerrean jarri bada, bere zea guztia ateratzeko potentzial guztia, kriston komboa egiten duzu. A ber,
ez du egingo. Konbo badao kristona egiten zuen, eta oso errez apurtzen da, ezpata. Halako txilipurdi bat eta ematezu gainera. Baina, bueno, gure builda ez da nezia. Indarrezkoa ba, espade honi. Hala ere, destresak ondo eskalatzen du, baina indarrare behar du, beraz. Bala, hemen gehiago ez da zerre, espade hori zi. Eta gora jongo beha. Ziakin borroka itea, egin baditzaiakin. Eta inbaditzaiaren bezala, akaso iez egiten du bera. Leheno bintzat jetxe egin da. Normalean, zure gana etorri beharrean borroka itea. Vale. Reposoan. Aldatu ba. Kontu zilerde atake horrekin, tak egiten duen horrek, estamina lepo joizten dut. Bizitzako borrokeik erratzena. Erori egin da. Eta hile egin da. Jo, ojala. Borroka guztiak gaina erraza izango. Bo, ez. Ojala ez. Bestela jola zaurdan ez luken grazirik izango, baina... Baina ez... Bera bakarrik erori da. Eta nik ikusita euskal pasatzen zeak, jola zau. Eta ze hau, NPC hau inbaditzen dizuna, jolas osotik dagoen zaienetakoa da. Ze bizitza asko hauka, estamina izuarri errez gesten dizu, eta min asko egiten dizu, eta bizkar harrapatzea oso zaila ala ustet. Bo, niko gogoratzen da izenez bentzet. Ba, penalti, bai. Berak earki bota da. Ba, bueno, jarraitu ingo dugu. Jonbergen tokitik. Arku bat ere hartu dut, oain behiratukoet. Hogeran deskantzatuko dugu. Amendik ez, urrongo datean. Ze kendu behar dut hau, eta jarri adibidez. Hauxe. Bai. Eta behiratuko eta arkua hartu deuna. Gran arco de... Ez bai, ez da etzan. Amen. Ja, bai, baina ez dit. Ez daukat indarrik eta ez da destresarik ere ibiltzeko. Vale. Bueno, jarraitu berko dugu. Eta hemen dijo merkea. Vale, eskaera. Zentzen ditzen eskaera ikez bada. Hemen zeten. Joder, mago llegues. Ederra da.
zu borrokatu berrez dezunean eta bia bakarrik akatzen danean. Buah. Ez ba! Ahaztu zait, zua botatzezuna zehola. Nekoa nun hemen geratzea sendatzeko. Baina ahaztu zait. Harraroa da hauek magoak izan da, hain gutxi kentzea. Zeurenik izango da nire ezpata magiakin inbuituta dagoela. Eta horretik izango. Erresistentzi magikoa handia daukatelako. Ez dela egia esan ez dauka zentzua handirik. Vale. Vale. Gema de vida bat. Vale, joan da ia bestaldea. Denoko akats berdina ez dut egingo. Kotuz, kotuz. Joder. What? Teleporta daukate. Nik eragutzi bat iri. Teleporta egiten. Hau irekikoet. Hori amendik irikitzen zan, jode. Ez dut ikusi. A ver. Ez. Hortik ez. Ez. Motei. Amendik. Segi hortik. Hori eta. Segi hortik. Hori eta. Segi. Dark Soulsen ikisi behar dezu. Ingurunea zure alde erabiltzen. Abantaila hori aprobetxatu behar izaten. Eta inoiz baino gehiago zea danean. Scholar of the Firsten bezala Dark Souls 2 baino zailagoa danean. Hamena edizio hontan arerio gehiago daude. Zuek ezei. Segi hortik. Bat bialtzean nahikoa eta baten lerketakin
horri afektatu dira. Niko eskibatzen ibiltzea. Epa. Segi. Ez dira afektatzen. Atzera ingoet. Sendatu ingo naiz. Vale. Koño, nekien hemen lertzen manun hau irikitzen zala? Ostra, ba, hauen akien, Toki hau existitzen, Har zer dago? Dio, astunak zeate, barri dudun. De Catarina, a ver. Cetrero. Ah, es que amenetzian. Guantes de Catarina zian, Amen. Ah, bai, bak izan den. Zeana, Dark Souls baten azaltzen dena. Sigmaier de Catarina, uste dala. Ostia. Bien. Ezkerra lerketakin egin deten ze... Joder. Ah, bale, horti da irekitzeko hau. Sigmaier de Catarina uste dala. Hola, kaskoa dauka tipula baten itxurakoa. Vale. Handi zerbait dago. Lehenko amendik jarraituko dut. Arrogeran bat apatzen da. Vale, hau atajua da. Bai, zortik etorria. Ba, irutzen zait boss bat egongo ala hor zeurenik. Ba, hortako, momentu bat emaiula jongo naiz, harima hauekin irutzen zait nivel bat igotzeko eukikotela. Gainera, harima batzuk hartu ditutzean. Saldunan harimak eta ber... Arekin... Beste bate osatzen detan. Zeigo dezaket... Adaptabilidad. Ez que defentsak pilat igotzen zesi da resistentziak.
Agilitateare bai, eta estabilitateare bai. Hau, komeni zait igotzea. Ze eskudoakin desente biltzen naiz eta. Vale, hortaz. Eran batea epini berko luke zenbat ematen dizkitzun, ostia, 20.000. Vale, zar, iru. Ba, hor txertxe bi nivel gehiago, jo, Eta adaptabilia bigo ditzazket. O destreza bi. Es que forzare. Alaxe. Horrelaxe, ondoren. Ez. Bideetuko dut. Ba, boss bat izala izke. Enao seguru. Baina... itxura baduka. Okay, itxoin. Vale. Inbokatzeko NPC-ik ez dago. Ze bosa aldin bada... Koño. Eta horra nola juten naiz? Zer objetu esente hau da hartzeko? Ate bat dago. Vale, ez dago bossa. Vale. Ez dago bossa, baina... Hau datoz. Ez bat hau jarrikoet. Ez diote zerrak entzan. Joder! Txon, gaztea. Vale. Vale, ahora lertzea dagoa. Eskaturretu jatzen magea, libratu iten gara. Hau, inolaz ez dut puskatu behar. Ze olioa da. Eta olioa puskatzen bat. Eta nik olioaz bustitzen baiz, eta zua ematen baiate. Arlertzen azten da. Bikain, beste ire jotzen dira. Kaukazarra...
Uf, hartu indetelago tragoa bestela. Eta zuek gutxi ikusten mazutenik, oaindik gutxiago ikusten dut. Ze aldamenean pantaila beste bat daukat. Que desente toki zuriz dauzkanak. Eta gara, zuria daukazunen aldamenean beste pantaila batekin. Beltza, iluna da gauzak. Gutxi ikusten dira. Hauen behira nahi zamen, ja, pasa izan babal da hon, baina ez ezin du egon, ze gainea, zentzuik ez luke eukiko. Hori kanpo aldeko pareta bat. Joder. Ostia, demora zen invazioak. Aurrezea da, NPC-a da. Rachel. Perdón, da. Ah, vale, hor dago. Dale, lehenko ingurunea ikusiko, Vale, agoratzen naiz ate hauekin. Uztet ate hauek? Bueno, naiz elektrizitatea jun arte. Ate hauetako batzuk ona dira eta beste batzuk txarra dira. Ez jardun berdezu pixkat. Halako, telebiztan ez zion konkurso bat, kaxa bat ona oten zan eta beste batzuk txarrak edo. Horrelakoa ba. Ura bezala da. Ego naiz, resina pino hori juten zaion arte. Lanza de alma. Bueno ez, hau jarrikot. Magia honek gehiago kentzen dut, azkarra kasteatzen da. Gorazia eta... Ega, berjuten zagona elektrizitatea. Jode, baina gutxien ez utzi geizten. Joder. Zenbat kentzen du. Hilda. Ikaragarria, zati zuet, NPC-ak inbaditzen zaituztenean, zean. DLC honetan izugarri zaila dira NPC-ak. Bai leheno ikusi euna, lehenokoa zorionez bebakarrik hilda. Baina hau... Ez dakit da nola egingo beharkotean, Hemen izan. Hemen pasioen eta huegatik. Zuzenean eskaera eta jongo naiz. Se dudo mucho jetxiko janek zeatik.
borroka oso zaila izango. Arreska erakin jolasten. Lortzetan. Berrota sortzi bakarri, zea darrakotzen nahi alda. Zezea dauka. Resistentzi magiko dauka. Lareun kendu izkit. Honeke lareun. Nero ez ezagun nahi eta dau jarretamen, eskaera hau laguntzeko pixkat. Kontuz... Hau kasi boss bat hainbete da, Bueno... Eunda irurota kentzen badizki, hauek, eta hogeita bat dauzkat. Bueno, defenditzen nahi danean. Gutxiago eta mairu bakarrik. Berreun ere bai. Arraro da, NPC-rik ez eukitzea. Honen aurka zaiteko, borrokatzeko. Bale, hor moztu indiot. Ez enkantatu du, arma. Magiakin egin du? Magiakin gutxi egingo dio nerek. Zanet, efektu horrek ez dio asko laguntzen nire aurka borroka egiteko. Mago bati magiakin normalean resistentzi magiko handia izaten duzu. Ez du erasotzen beak, Namer berak beldur gehiago daukala nire zea nitaz, nik beha baino. Eta berak askoz gehiago kentzen du. Bien. Horra ondo jodio. Eta baita gero bota etenak. 145 kendu dizkio. Lasai joan berdet. Tonteririk egin gabe. Ja, onaino iritsi eta behin. Vale. Beak arman kantatzea erakitzen mau kolpe hon bat jasotzen du. Beraz, nahi guztietan enkantatu zala. Ni harkin nabil eskaeraki jolasten. Ze eskaera blokeatu egiten dio, erazon bat egiten mau blokeatu egiten dio. Horrekin jolasten du. Vale, bi eraso honak zartu dizkiota. Kalkulatzen dut beste bi fuertetara dagoela. Ondo sartzen dan bi magietara. Ui, berpentsaet, momentu batean. Vale, bat sartu zaio ondo, eta listo. A ver.
Aquí, pero monstruo delante. Hemen zerbait badago, jetxi daiteke, emateunez. Kolpe hartuko genuke, baina jetxi gaizke. Sin sentido. Guk irekin godu. Bueno, hau ez diain zaien markatzeko. What? Joino lehenengo aldiz ikusetena lertu baino lehenagotik akatzen detela. Bale, hemen ez dago zerre. Behiratu azpare aretzeik badagon. Danak irekiko dituten, nahiz eta areri bak egon. Hemen zepintzeu. Hemen ez seguruenik. Oso ondo. Hori gero har botatzea dauka. Imaginatu atzea teleportatuko zala. Zeatik ezin de puntuatu. Ah, bale, puntuar eman da behin. Ja, bale, puntuatzen. Ona da. Enboskada haure, mereziu. Puntuatzea mereziu. Zertara puntu asko daukatenak sinestu laizketzu. Recuerdo, magia bat ematen du nahi izango laizkera. Eta titanitazen teian behituko dugu. Magia hori, recuerdo zan, ez? Ah, recuerdo uste zehala. Milagro bat. Eta da azkenengo hogerara itzultzeko. Ez? Ez, ba, recuerdo? Recuerdo Dark Souls batean? Zezea zela. Eskuriadekoak behiratu erditut ze nahiko potenteak izan izkean. Bakarri fedea igo behar daula. Ze eskuriadeti eskalatzen du fedea eta inteligentzian artean basuna daukazunak. Aldameneko atetik. Trollolololo. Oan beste atetik. Arrateatzen dian. Bien, balertu da. Horrekutu indi. Zai, gizona, lasai. Eskuda jarriko bazpare. Hau ikusi dugu. Urrengo bihazian. Begiratu. Baldaun zei. Bale, ez dago. Hortaz bakarra gehatzen zaigu. Aquí, pero muestro delante. Pixka gertuatu naiz, nahi nun aseguratu lertu iten zala.
Hobe bai, ez bain ez dugula salto egin hor zulotik, ze pentsatzet amendik jetxiko dela eta horra. Ez zait asko gustatzen hemen. Beste mantxaotea hildakoena. Bale, baki non gauden, bale. Bai, ja, kasi dorre honen beheraino bai, hortaz. Hemen dago gauza bat hartu behar detena, baina daude, beira, horrelako pila bat daude. Eta zeuruenik onena izango gala. Lasai gazteak. Abre lehertzen dan. Vale. Bien. Hori. Zertara beste ire osasuna gesten nahi zaie, bitartez. Eta zutan daudenean segituan lertzen dira. Hau ez dira zaiak, egia zan. Akatzeko. Abartu behar dugu. Cetro de hierro incandescente. Hori. Ez dakit arma bezala ez da salduko, ez? Pentsatzet objetu bezala salduko ala. Giltzak non daude. Ez, hau ez da. Hemen. Cetro hierro incandescente. Kontu ze hemen, emateu festa ez dala bukatuta. Estamina osoa. Kontu ze, oain hiltzen ma naiz oso urruti nago, hogeratik. Eta garrazik itzin egingo. Buelta guztia inberra izatea. Hori. Buelta guztia inberra izatea. Ze, hau guztia gongo litzazke. Korrika ingo nuke, paso inek ez. Behaien gandik. Baino. Cuidado con emboscada. Igo gaioan datorrela bat emat. Dark Souls. Vamos, tía, alertua eo. Alertu. Puntuar. Vale. Gora intenteu. Akaso hau izango da... Bai, hemen. Alare, beira. Eskara hau gestean... Dago piso bat,
ez detena... Niak ian ez bentzeten ez, kumpi sorta. Piso hau. Piso hontan nola etortzen zea. Igual zulotik jauzin da. Buena izatretzen. Arrate parean ez daude. Baina ez daude pasatzea aukat. Salto izango litzake zulotik justu alako zea bat egin da, baina bu. Paso, hain hiltzea. Hoxe falta zait. Fijatu leheno, hemen dorre hontan. Aurrekoan ikusien un dorre baten tximinia zegoela eta zu hautatzen naizela hau zen. Eta baina ez dago. Bo, ez dago, itzaldoi egin da. Nik atera etelako, ose hori, zetro hori atera etelako. Hortaz, deskantzatzen dut. Eta zetro hori sartzen da, bai, hemen. Eta bain, ze haue guztiak martxan azten dira. Igo gaiu guzti hauek. A ber... Bala, ezin dut ireki, giltza ez daukatelako. Ikusiko eta orain. Julezketen. Honekin gora juten naiz. Horra ere sartu lehizke. Bo, kombinazio pila hau da. Lehenengo eta behin. Beraz. Bale. Beira. Hau martxan jarri dugu. Bale, horra ere saltatu beharko dugu. Koño besteare etorri da. Gero arte... Oain ezkerra jongo naiz. Bi horiek akatzeko gai ezpa naiz. Ez naiz da. Bamende... Hamizte... Odol mantxa. Ez. Arbera atetik... Esperet ez talak abiutuko. Magiakin. What? Se coño. Horma pasatu egiten dula.
Eta nola sendatu da? Ah, bale. Hor zerbait dago sendatu egiten duna. Ui. Bai, hemen dago. Shit. Vale. Bueno, gutxen ez duen atea irikita gongoa. Horri sartu berdi hotzea. Stok, beste zea hori, katxarro bat. Horietako bat. Eta ero hartara ia aldi izango etzea. Erraldere. Eta hori ematen du objektun batzu bat zaudela. Beraz. Vale. Hemen di noaz. Vale, itxita dago. Zaiengo naiz, pistaldea pasatzeko. Vale. Epa. Zazaten dane. Vale, ez dago zerra. Ah, ez. Barrildun tipoa ona ekarri berda, hau lertzeko. Beira, paretazea nola dagoen. Bale. Baukatu indik opzioa. Haiek akatzen nahi diala uste. Ez. Akatu berrituta banaka. Vale, bi golpe egiteko demora ez dit ematen. Beraz, bat eman behar diot. Batzuetan ematei denbora. Ez da dauka golpeen combo bat oso raro dana. Itxoin. Ze honekin funtzionatu lehizketa. Segiarea. Segi hor.
Hori da. Anillo de disipación. A ver. Zertakoan hori. Puf, hainbeste eraztun duzkat, topatu zezu. Amen. Jode. Ez. Hau ez. Non da? Destrezana. Hau hemen. Eta zuanan partez, jarrikoet, eraztu nahu. Arta defentsa guztiak igotzen dizkit. Bombak kendu iten ditut, ze. Epa. Listo, abajatuta. Zein diot, espata bizkuta jartzeko eman diot, ez du jarri, eta orduan eskudua ibiltzea alaga diot, nik. Bueno, orduan, eman diotenean bizkuta jartzeko, eskudua ibiltzea alaga diot. Beak ez du jarri, eta gar. Orduan gertadana gertada. Zer da hemen? Kuña de fundición biderra, guau, perfecto, etortzen zaizkita hauek. Ah, bale, hemen dizartu noiz. Bale, ba, beste gauza bat egin da. Hau ez dakit nola ireki berkoan. Ah, bale. Giltzan bat berda, seguro. Zamendik igoa jo badua, gora. Bestela, bestatik irikitzen dela. Ez, bestatik irikitzen danean normalean ipintzen du. Mezu bat esan ez bestatik irikitzen dela. Eta... zeiteko. Vale. Hola, horra joan berdeu. A ber, gigantean tokian lortzen duten. Estaka sartuta gero itzulu ingo naiz. Ze amendik kakatzea errezagoa dela irutzen zen. Bien, bien, bien. Eskerrak. Txarrena magia gehiena guain. On ja zaizen valientea. Uy.
Hostia. Kakazarra. Atzea jundalako, ezkerra. Ez dela arazotan egon da. Bat bizitza haugatik honek. Berreuna eri nahi sartzen zeagako itzeko, golpeako itzeko. Azkena espatakit. Vale, zarrez. Vale, ez da mimikoa. Anillo bida gehiru. Nizen batekoa nauka, gebia nauka. Behiratzet. Bizitza 1725. Eta kenduta bueno, berreun bat. Desente igotzen dit, bizitza. Destrezaren garrantzitsua ez da antzeatan. Neko interesgarra izala izke. Vale, presatuko geha horreako. Vale, hildianak ez dia hemen hil, baizik eta hildia gero itzultzen saiatzen. Esponton de peregrino. Esponton. Amen. C eskalatzen du, osea, inteligentziakin. Ba ez da txarra, Fede askatzen dit, baina desente kentzen du. Daño oskuro egiten du baina. Gaina magiak egin ditzazket bedakin. Usar hechizo, ataque fuerte. Vale. A ver. Ezingot behar dan bezala erabili. Ikustean, nolakoa. Hombre, ona. Hola. Pasillotan da urrutiko atakeak egiteko. Pentsatzet. Interesante hau. Badaukagulako antzeko bat, espata bat, baita ere. Hauxe, jamatul guztu. Golpeak ematez gain, magiak egin bota itzazkeana, behakin. Vale. Bale, eta
Ze toki daude gehiago? Bale, bat hemen. Lehenengo ingotena deskantzatu, hogeran. 27.000 harimare bauzkat. Beraz, maiula juteak omenia, segundu batean. Neska. Eta bizitza ego lezaket. Aguantere komeneko litzak egotzea. Bai, bizitza gehiago berdet. O estamina. Ez dakit. Ez, adaptablia egokoet, erresistentziak. Eta agilagoa izateko. Hau geroziko ditu gema ebidak. Amon hau milionario egingo dugu. Hanbeste erosita. Itzuliko geatan jungo gea bera, igogailu horietan jungo gea bera. Ze hor, ontaz gainea, hau aktibatutakoan, dorrean gogora jungo gaitezke. Jolazan, delezionen azira, ze on antzauden plataformake mugitzen hasi dielako. Bale, itxita dago. Bala, hemen ate bat irekita hasi dira. Bairatuko. Vale. Hostia, sí. Bale. Hau leheno ikusi deun tokia da. Esan deuna, horra nondik jungotea? Handizan. Koño, tipo hau genuen lertu dienak ez bazian lertu. Tipo ni aprotxatu ahal izango genuen. Mila eta 6 iraunken duz. Azken hau. Alere naiz fiatzen hemen. Beste zerbait dezote zaiten atera. Hombre. Manego mani. Xereu. Ole. Atake zeak. Zirepurdi eman eta gero. Erasotuta. Vale. Zerrez. Titanita.
Ondo tortzen dena, resina hau. Meh. Banekin beste bat egon zara. Horretin nabilen pixkat. Ostara, mesesea dauka, ez? Hau berezia da. Arma bintzat ezberdin dauka. Pixat, igual. Flipatu nahizen beste segidan botatzean. DLC hau errezago egiten nahi zaila lehenengo bauen. Lehenengo DLC-ana, porque ura zan horriblea. Eta bera ez nuen amaitura egin. Boss. Bi boss daudean, eta boss bat ez du. Lehenengoa ere enun egin. Ze... Vale. Llave de la torre. Ah, vale. Uste bakitela zen da, niltzau. Oan desente ate irekiko dizkigunak. Bera jola izkau ikustea joan nahi zer dagoen behan. Uste bossa dala hor bera joan da. Boss finala. DLC ontakoa. Altxatu ingo dago, ez? Ez? Coño. Lehen honoiko ez zuten zea bi aizkorakin baina zutan. Vale, bueno, hau erreza izango da magiakin. Bai, han B handa. Boss finala, DLC-koa. Zeratuko nahi zena, hau baino bat gorago, plataforma hori dago. Eta hona etortzen. Eta ero hogerara itzuliko da eta ate bat irekiko du. Ez denai gaur amendik jun. Anillo de fuerza... Ah, vale. Indarra ematen du. Anillo de destreza daukaten bezala, ba? Igotzen du indarra. Komodoago da. Igual ate hori irikingo giltza honekin. Vale. Hogeran zaiz beste tipoan interte. Normal da bilen beste baten azan. Pentsatu eta NPC-en bat oin baditu nahuen norbaiten azala eta zaten egin zen. Kakazarra.
Vale. Levantar delante, intenta combate a distancia, resumen, tirador. Plataforma honetatik ez mugituko, A ber, no ematen duen honek. Ufa. Ja horrelago itxura hartzen azten danean bidea. Oh. A beira, perfecto. Onga guzti zerbait gogoratzen dela ona. Eta ondatorren zona dela... esateko moguan. Hortaz, hemen gogera jongo naiz. Eta esateko naiz irikitzen beste atea. Gero, zein berkoet, DLC honen bukaeran goitiberaino DLC guztia rekorritu behiratzen ea zeate eta aten inorretzaitela aztu. Bale. Haure da zeaiteko. Zaietakoa dago. Ez da jazartzen zaio noietako bat. Bagarreko lago soldadu pila daude, eira. Bueno. Hemen utziko dugu aldaren zuzenekoa, ze ordu bet eta 45 minutu ingurura guaz. Eta desente egin dugu, Ez du maten baina desente egin dugu gaur. Asko ere naizil, pareatola zeatik, baina bestela nek ondo ibili naiz, ez dut asko mankeatu. Hemen zerbait baltzago. Ez da hor barrura ezin nahi zertu. Zerrez. Bueno, hemen amaituko dugu. Bueno, hemen maiularen naiz zertan egin ez. Espero zuen guztokoa izan dela. Eskerrik asko ikusteatik. Eta ikusiko gaurrenkoan. Ale, aio.